Elkartetzera etortzeagatik, batez ere egoera arraro honetan, prentsaurrekoarekin hasi baino lehen, Maian nire inguruan dauden pertsonak aurkeztuko dizuet. Hasteko Ricardo Buletaran, alderdiaren abokatua, Bego Landa, EAko Batzar Nagusiko mahaiburua, Nerea Martínez Cerrillo, Bermapide batzordeko kidea, eta Iker Raona, Bizkaiko koordinatzailea, eta ni neu, Eba Blanco, Eusko Alkartasunako idazkari nagusia. Eta ondo diot, Eusko Alkartasunako idazkari nagusina zartez eta moldez. Eusko Alkartasunako idazkari nagusi naiz baldintza argiak zituen primarietako prozesu batera aurkeztu nintzelako. Prozesunen arauak EAko nazio batzarrak egikaritu, emendatu eta onartu zituen. Prozesunetara aurre hautagai gehiago aurkeztu ziren, aukera eta arau berdinekin, baina haietako inork ez zituen baldintza bete. Horrela ebatzi zuen den hauteskunde antolaketa batzordeak eta honela ebatzi du orain sententziak. Ez dugunik pertsonalki eta are gutxiago alderdi gisa inongo iruzurrik egin, guztiz aurkakoa. Berme guztia jarri dira alderditik prozesu osoa neutrala, argia eta barne araudiak dioenari jarraiki eman zedin. Ez dugu inongo amarrurik erabili. Berriz diot, primarien araudiri dagokionez, afiliazioak berak ebatzita, eztabaidatua, emendatua eta onartua, nik bertan argi azaltzen diren baldintzak bete baino ez dut egin. Norberak ez du bere buru alderdi bateko idazkari nagusi izateko aurkezten alderdikideak zirikatzea helburu izanik guzti kontrakoa. Euskal Lurralde guztietan eta baita diasporan ere, EAko alderdikideen gandik jasotako babesak eraman ninduen nire burua alderdiko idazkaritza nagusirako aurkeztera. Eta jardun horretan aritzea izan da ordutik nire zeregina, maila pertsonal, politiko eta profesionalean nirekiko eta nire aurka bota diren gezur eta irain guztien gainetik. Primarietako prozesua abian jarri zenetik eta EAko buru naizenetik orain arte jardunean, lau afiliatu onartzen ez zuten hautaketa prozesua eta datu bazeren kudeaketa auzitara eraman zutelako, ondo dakit Eusko Alkartasuna gai hauen inguruan emandako pausu bakoitza zuhurtziaz eta zihazki emana izan dela. Pausu bakoitza gardena izan da afiliazioa ordezkatzen duen nazio batzarrak berrestua. Pausu bakoitza demokratikoa izan da, momentu oro afiliazioaren eskubide guztiak defendatuz, eta inorren oinarrizko eskubiderik orratu gabe, inorrenak, hala dio epaileak ere. Lau salatzaileek pausu horiei emandako erantzuna baina, Eusko Alkartasuna EAkideak gure proiektua eta EA zuzendu duten pertsonen izen ona zikintzea izan da. Mayorga Ramirezen sektoreak kanpotik irabazi ezin duenik alderdi barruan galtzen duena. Peio Urizaren zuzendaritza ezberdinek orain neuk gidatzen dudanak moduan, beti egin du elkarrizketaren alde. Alderdiaren organu ezberdinak errespetatzen ditugun heinean. Kongresutik etorritako eta nazio batzarrak erabakitako mandatuari men egiten diogu. Eta iritzi ezberdinak agertu direnean, afiliazioari galde egin diogu. Bere erantzuna aintzat hartuz eta aldugun neurrian berau esekutatuz. Ez dugu egiteko beste modurik ulertzen hala ez bada. Eta ez dugu beste modurik nahi. Modu horiek, edabidetan alderdikiden izen ona zikintzea eta alderdien proiektua pozoitzean errotzen baldin badira, onura pertsonala bilatzea helburu izanik. Zuzendaritza honek nik dauka buru, baina balio asko jende ugariren esku eta oin, bihotz eta burmuinek gorpuzten dute Eusko Alkartasuna. Eta guzti horiekin nahi dugu, EA zuzendu sozialdemokraziatik, independentismotik, bakegintzatik eta justizia sozialetik herri hau hobetzeko. Euskal gizarteak apustua berretsi berri du autoestantzietan, eta horretarako eta horregatik lan egin behar dugu gaurtik aurrera. Indarrak bildu, pentsamenduak elkartu, mugimenduak batu, bizitza duinak bermatuko dituen gizartea bermatzeko. Gehien duenak ekarpen handiagoa egitea aldarria baino oinarri izan dadin.
klima larrialdiari, behingoagatik eta ausarki aurre egiteko. Bortizkeria matxista gure etxe eta kaleetatik desagerrarazteko eremu guztietatik eginez. Zaintzak erdigunean jartzeko, nagusien giharra eta gazteen gurra errespetu eta duintasunez jorratzeko. Finean, herri justuagoa eta solidarioagoa eraikitzeko. Ia 34 urteotako gure ibilbidean aldarrikatu dugun lelo erabilinetakoa eta orain ere aldarrikatzen jarraitu behar dugu begibistako ideia bat. Eskubide guztiak pertsonak guztientzat da. Leitmotiv honek gidatzen du gure zeregin politikoa erakunde guztietan eta noski gure barne jokaera ere. Beti defendatu izan ditugu afiliatuen eskubideak, parte hartze eskubidea, informaziorako eskubidea eta noski bere datuak eta pribatasuna babesteko eskubidea ere. Datu babesteko legeak dioeran arabera, atzoko sententzia berresten duen bezala. Gure jendearen eskubideak babestu eta zaindu ditugu. Pertsona batzuen gogoz kontra, bai, tamalez hala da. Afiliatu batzuek eskubide hauek urratu nahi izan dituzte, eta guk jokamalde bera izan dugulako iraindu gaituzte. Nola zaindu eta babestu gizarte oso bat, etxean bertan erasoan ibilita. Eusko Alkartasunako gizon emakumeok ez gara inoiz izan iskanbilak sortzekoak, are gutxiago epaitegietan. Gehiago gara lan sotilea egitearen aldeko, eguneroko lana, zingurri lana. Egon eta egin aranditu gabe, gure honena, herri honen eta alderdi honen hoberena lortzeko ematen dugunetakoa gara. Eta horretan, behar digu. Dinamika hau konpartitzen ez duen akordea, ez digu bidea egiten uzten. Ezaera batek dio, bakean dagoenari, bakean utzi. Espero dugu benetan, zaletzaldeek sententzia hau ez errepuritzea, eta inoiz hartu behar ez lukeen inorako bide honetatik behingoz eta betidanik aldetzea. Hilabete luze eta astunak izan dira alderdientzarako, eta baita niretzako ere. Baina beti izan dugu ondo genbiltzaneraren ziurtasuna eta lasaitasuna. Gauzak gardenki eta zuhurki eginez. Pena da, epaitegi batek demostratu behar izatea, gure egite ona zelako izan den, naiz eta alderdi barruan beti hala erakutsi. Nigan, zuzendaritza honetan eta Eusko Alkartasunaren proiektuak sinetsi zuten eta sinesten duten pertsona guztiak eskertu nahi ditut. Afiliazioak eman didan eta egunero erakusten didan konfidantza eta izugarri eskertzen dut. Haiek baitira alderdi honetako altzor eta motor. Eta bitartean guk jarraituko dugu oraingoan bai, eskubide eta eskuduntza osoz, politika ulertzeko modu berria gauzatzen. Anitzagoa, zuzenagoa, gizarte zibilaren engaiatuagoa, iparralde erakusten digun bezala, hegoalden behar dugun bezala. Euskal Herria bakean, berdintasunean eta askatasunean eraikitzeko. Ongi etorriak proiektu honetan ekarpena egin nahi duten guztiak. Eskerrik asko.